Eguerdion Itziarra bilduzareten pilotazale eta bertsozale guztioi eta ongi etorri Ados pilotaren bertso pilota torneoaren 3. jardunaldi hartuko duen jaialdira. Gaur ere bitalde elkarren aurka, gorri zariko dira eguzkiloreak, Andre Aldaregia, Oiana Orbegozo eta Naro Agirreren ordezko Leire Galeano, eta botillero bertsolari Nerea Elustondo. Eta urdinez aurkari, Kukuprakak, Ainhoa Ruiz de Infante, Naroa Etxekolonea eta Maite Mujika. Eta haien aholku emaile bertsotan, Sebastian Lizaso. Epaile lanetan, Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uria. Hau izan da, bertsolaria ikasako dietitza, hasierako agurrak entzun behar ditugu eta. Kaixo denerita kaixo neskak, lehiaren garaia heldu, sinestea da Kukuprakaren, garaipenaren zimendu. Seguru nago bi partiduak irabazi ditzakegu, senek sinistu behar du gurekin, geu sinisten ez badegu. Zenek sinistu behar du gurekin, geu sinisten ez badegu. Eguerdion bertso pelotazalem, aurten hemen gatoztim, eguzkilorak naiz behar ditun, epeltasun ta eguzkin. Taldekide bat aldatu arren, naiz eta kanpoan busti, irabaztera etorri gera petalo berrita guzti. Irabaztera etorri gera petalo berrita guzti. Entzun ditugu bi bertsolarien hasierako agurrak. Jaurti du txapagora Jon Uria, Gipuzkoako Pilota Federazioko epaileak, eta kolore urdina agertu duenez, hortxe doaz, 3 Kukuprakak, Ainhoa, Naroa eta Maite pilota hautatzera, eta oraindik ere zalantza, 3 biak oso sorik ikusten baititut, inor aulkira etorri gabe. Bai, nik uste zalantzan daudela ez, beide daudela pixko bat urdinek ze autuin, hor daude elkarrekin pelota aukerak eta hortan, baina bueno, pista hundik eman gabe, eta gorrik pixkoa begida ez, aber zein gelditukote den hor jokatzeko, eta bueno, beraiek ere oso argi ez du ez, azken momentu arte zeinek jokatuko duen. Zalantzan edo arerio beldurtzen akaso? Bueno, pixkoat bitatik ez, beraiek zalantzan daude zeinatea, bueno, hori ere estrategin parte da, pelota elkarri pasata. Hor daude goendik ez, azken pausoa eman ezin hortan, eta bueno, politialdi beren ez, zalantzak eta estrategirako tarte hortan momentu hontan. Zortziak umoretsu eta Irribarrerako gogoz, nola Sebastian ala nerea, eta baita 6 pilotariak ere, pilotarekin jolasean Oiana Orbegozo orain, Naroa ere aurrera dator Kukuparaken taldean, taldekide batzuk beste egin izketan, denak ere esan bezala umoretsu, eta zein den azkenean kantxan geratzen dena. Nik uste Kukupraketan nahiko argi zuela ez, Naroa ateako zela nik uste kasu honetan, eraki hori hartuta zuela, baina bueno, pixkat arerioa ibede ibili diela zalantza hortan, eta bueno. Oraintxe doa Ainhoa Ruiz de Infante kirol jertxea jantztera, oztu ez dadin, Maitek ere horixe bera egingo du, beraz Naroa Etxekoloneak hartuko du 18 jokatzearen ardura, eta ea bada, benga esan die aurkariei Maitek, hemen zirte dozart
orain txartu behar dela erabakia, guri begira ere barrez maite, baina dira. Oianak, Leirek edo Andreak jokatu beharko du Eguzkiloren ordezkaritzapean. Ea bada zein den, azken solasa hiruren artean. Aurrelaria bat bakarra dago, beste biak atzelariak dira. Eta ea bada zeinek hartzen duen azkenean jokatzearen ardura, jera. Bai, zalantza asko ez, baina aldi berenen ikuste, ateratzen dena konbentzituta atera behar dula, ez? Gauza, hasieran estrategia hortan duda izatea, baina gero, zalantza oikendu behar diela eta konbentzituta atera lauterdin jokatzea, ez? Azkenen, zaila da denantza lauterdin jokatze hori, eta, zalantza izatea normala da, baina behin ateratzen zanen, usatzen saiatu beharraza, ez? Bestela, ja nahiko urduritasun izaten da bestelare. Atzelari baten eta aurrelari baten arteko lehia azkenerako Oian Orbegozo izango da Naroa Etxekolonearen aurkaria lautardiko partidan. Ekin dioten neurketari Zubietarraren sakearekin eta beraz lehendabiziko tantoa da jokoan dagoena. Orbegozok ezkerrez, zagitor zer egin nahi izan duen, baina ez du bat ere egokio. Eta azkenean akatxorri esker tantoa Etxekoloneak lortu du bat eta huts, Kukuprakak aurretik. Nik uste hor gaizki jarri dela ez, hankak pixka talde indioala eta ezkerrakin hor pilotak ies indiola ez. Bigarrenez sakera, Naroa Etxekolonea eragin dio punta pilotari eta jarri du bigarren 15a martxan. Ezkerrez Oianak eraman, Naroa gatzera. Oianak ere luze. Lauterdi bostetik, Naroak luz erantzun dio pilotari. Oianak indarrean frontiser dira, Naroak jaso, berriz ere Oianarentzat aukera, oraingoan laburrago moztu, ezkerrez eraman Etxekoloneak. Txosta joarazi dio gainera pilotari. Orbegozok eta horrek eragotzi dio pilota eramatea Naroa Etxekoloneari, bana markagailuan eta tanto oso polita izan da, aurrean jokaldiak egiteko beldurri gabe dagoelako Oian Orbegozok. Bi pilotari ezberdin ez, Oianak indarra hundie dauke, horre pilota asko astintzen duen pilotari da, horrekin saiatuko da Naroa pixkat atzeak ateratzen, eta Naroa aurrelari izan da, hor aurren jokalditan abilegoa da ez, eta hori baliatu beharko luke pixkoat Oiana tokitz kanpo uzteko. Akaso lehengo ostiralean Olatz Ruiz de Larramendiren inguruan esan genuenak ere balioko digu Orbegozo hitz egiteko, atzelariak dira nola Olatzala Oiana eta beraz berez izango dute joera pilotari altuera emateko, eta hori egin ez dezaten alegindu beharko dute aurrelari aurkariek. Gaurkoan Naroak alegindu beharko duen moduan berriz ere pilotari altuera eman da, segituan bilatu duelako jokaldia egitera joateko zirrikitua Oianak. Baina hori ez, ikusi da guain ez, oso bixi, pilotari asko eman ez, eta oso ongi jarri eta guain pilota iruterdi hortan ezkerparetara itxatxie, eta ikusi beharko ze gaientzen den ez, indar hori edo pixkat Naroan aldetik teknika gaixo ez. Buruzburuko partidetan sakeak garrantzi ikaragarria du eta beraz tarteka marteka boladaka ere joan daiteken ez, sake hartzeak garrantzia izango du gaur ere. Saketik ikusko da ez, Oiana bera ez ohituta saketan ibiltzen, eta nik uste, hori ere pixka kostako zaiola ez, atzelari bat beti sakatzen, sakatzailea izatea zaile da, baina ematen dion indarrakin ez da bat eroso Oianan kontra jokatzea. Hariko zen baina, entrenamenduetan hariko zen pixka bat, ez da sakeak eta entrenatzen, bada lauterdian jokatu behar bat zuen edo hariko zen, ez da? Alaxe da ez, azkenen entrenamentutan aiga lauterdi sartzen, atzelarik ere haidien, entrenamentutan lauterdin probatzen, baina oso ezberdine da beti ibiltzea ez, urte guztintzear sakatzen edo bakarrik lauterdiko txapelketarako sakatzen ibiltzea. Sake hau aurrekoa baino laburrago atera du, askoz ere laburrago, eta ez du pasa, sakeak hiruko arrastoa, beraz tantoa ilotakadarik jo beharrik gabe eman dio, opari legez Oianak Naroari, eta horrengoan Naroak sakea baliatu behar, tanto hiladatxo bat egiten alegintzeko, 2 eta 3 markagailuan.
Sake gaiztoa ezkerparetara, 5 eta 4 denetik makurtuta Oianak kolpea tira bai, baina eramaterik ez, Iruna markagailuan sake hau ere, oso gaiztoa Oianak jaso ezin izan duena. Bai, sake hau ona, ez? Azkenen hor azpitik ateratako sakea izan da, ezkerparetan sartu dona, eta nik uste merituz lortu don tantoa. Iruna markagailuan, momentuz Oianaren pilotarekin ari dira, behin aldatu dute pilota Naroak eta Oianak, baina orain Azpeiti errakateratako pilota arekin jarraitzea erabaki du Etxekoloneak. Lehengoaren antzeko sakea, hau gehiago atera da, Oianak eraman, Naroak txokoan barrena indartxu, eta gero ezkerrez biltzerik ez Oianak, hankageldian tira dio kolpea eta behar bada horrek ere zailtasun gehigarri bat erantxiko zion kolpak eta horri, eta azkenean bateko edo besteko ez da txaparen gainera iritsi. Azpeiti erranen pilotaka da, eta biakatxei esker, 4-3 jarri da aurretik Zubietarra, Nafarra, berriz ere sake ateratzera datorrena, korrika txikian pilotari pumpa eragin eta jarri du partidako 8. 15 dena jokoan. Orbegozok eraman, Etxekoloneak hien tartera luze iruterditik, are Gozok, luze bai, baina luzegi aukeran kanpora joan zaio eta 3 hasiera ona eman dio partidari Etxekoloneak eta behar bada orain arrasten eta ez direla partida pixka bat, Oiana. Bai, hor pixka bat konfiantza galdu du nik uste ezker besorrekin, ez? Nik uste hasi denen sake pare bare sartu izkiola, aurrekoan gaizki jarri dela, eta guen, bueno, ematea joan da, gainetik pasatu nahi zion, eta, bueno, ongi sartu du esku, baino zabalera joan zaio. Eta hor, bueno, ikusiko da, ez, beharko doa konfiantza pixkoa berreskuratzea, ez, Naro momentuz, ongi pilota, oso ongi baztertzen nahi da, goengo saken bezala. Beste sake gaizto bat, gisa honetan ateratako bigarrena, lehengoaren emaitza berbera izan duena. 6 eta 3 eta azkenean Oianak atxeden seteran zetortzea erabaki du, beraz, bertsolarien txanda izango da orain, entzun ditzagun Sebastian Lizaso eta Nerea Elustondo bertxotan. Naizta partida hasi den oso oparo, desberdintza ez baita haundia zeharo. Aupa Oiana jarraitu ni seguru nago, oraindik garaipena zure esku dago. Naroa ez dezu galdu alperrik aukera, pelota indarrean eta ezkerrera. 6 eta 3 bentaja gutxi gora bera, 18 bidean ondo hasi zera. Oraindik zu aurretik ez gaude empate, sakeak ondorio hauexek dauzkate. Rekupera ezazu, ez du inporta bate, gero joango zara 18 arte. Estrategiak baditu bagina bat mota, gure aldekoa bada ez zaio inporta. Eskerreta eskubira nahastu pelota, Oiana urduri jartzen hasita dagota. Aurrekoan ere aholku horixe berbera eman zion Maialenak Izukolatz Ruiz de Larramendiri, sake hartu eta ordutik aurrera 18 bitarteko guztiak elkarren segidan egingo zituela, eta ez dut uste hala gertatuko denik. Zaila izaten da, ez ezinezkoa, baina oso zaila bai, sake hartu eta boladatxo luzean 18raino edo partida irabazteraino joatea, lauterdian eta banaka bereziki takadaka joaten delako, boladaka joaten delako neurketa.
Bai, sake berreskuratzea da garrantzitsu ez, azkenen saketik mine egiten nahi da hor ezkerpareta bilatuz, eta, bueno, nik uste Oianak sakea berreskuratu beharra daukela, berare mine egiten hasteko ez. Beste tanto bat jokoan, Oiana pilota atzeratzen ikusi dugu, 5 eta 4 denetik eraman Etxekoloneak, Zabalera, Orbegozok, Etxekoloneak jaso, berriz ere Orbegozorentzat aukera atzera, ezkerparetara gerturatu du, baina arazorik gabe atera. Segidan Etxekoloneak eta hor pilota jaisten hasi da, baina Txapazpir alde egin dio. Bai, urduri xamarrez, Oianan ikuste hor utxegite pare bat izan ditola eta hori burutik ezin kendu dabilela, konfiantza hori pixkoa galduta, guaine pilotaka da ona zeukelako erasoan mine egiteko eta Txapazpira joan zaio. Eta ez dakit ez den urduritasuna izango ez dagoela goituta, lauterdian jokatzera. Bai, azkenen, entrenamentu batzuk inegatik ez dago ez, ohituta egie da lauterri hortan jokatzea. Eta, beti urduritasun hori areagotuten da ez, txuriz jantzi behartzen hortan, eta nik uste gaur nabaritzen aitzaiola. Estrategia garrantzia du, baina taldean bi atzelari edukita, Naroa edo Leire eta Oiana edukita aurrelariak bakarrik jokalezake lauterdian, eta bestela aurrelariak jokatuz gero bi atzelari lirateke binako partidan, eta horregatik ondo hartu behar da. Pilotariaren autuak gaurkoan Oianaren alde egin dute. Ea bada, azkenean partidak zein emaitza duen amaitutakoan beste tanto bat jokoan, horrere asko gaiztotu zaio pilota, azken unerarte itxeron du kolpea jotzeko Orbegozok eta Txapazpira bidali du aurrekoaren antzera, hau ere. Bai, guain momentu honetan ikuste pixka partidutik aterata da hola ez, Naroa txukun bere lan egiten, defentsan ibili behar denen ongi defenditzen eta erasoan hor ezkerpareta bilatzen ez, eta nik uste Oiana pixka partidutik atera dela eta konfiantza gabe da bilela. Bere buruari animo oiuak ematen ari zaizkio Oiana, benga esanez. Baina animo ez gain morala ere pixka bat altxatzeko sakea beharko luke. Eta horretarako tanto egitea da beharrezkoa. Hoi da, bai, nik uste, egedare bai, bikote, hirukote hontan beste pilotari berez Naroa Agirre dela. Iaz bera ibili zen lauterdin eta oso txukun gainea, eta nik uste igual, hori botako zuela gaur faltan ez. Naroa izatea lauterdin ateatzen dena edo jokatzen duna, beraiek binakakoan puntu ateatzen saiatzeko. Akatsa orain Etxekoloneak egin du, pilota jaistera joan da, eta Txapazpira joan zaio, 4 eta 8 markagailuan, sakea berreskuratuko du beraz. Oiana Orbegozok, aurrena atxeden setera dator eztarria hidratatzera, freskatzera, eta urari trago egin eta gero badator berriz ere Azpeitiarrak kantxera, pilota berarekin jarraitzea erabaki du antza, eta ea bada, saketik nola moldatzen den orain Azpeitiko pilotaria. Unpa eragin eta atera du sakea. Atzerak etorri behar izan du Etxekoloneak pilota jasotzeko. Gerri-gerrian jotako pilota atzera, lauterditik Naroak jaso. Kantxaren erdira moztu Oianak, Naroak ekarri, frontis erdian jo Oianak, aire Zabalera. Etxekoloneak, Orbegozok bildu, Zubongillo Etxekoloneak, eta ez da horren ostean Orbegozok ere, Sotanonoz sartzea erabaki duelako azken unean eta pilota hori erortzen ari zela jo du, eta beti saieska eta pilota berantz datorrela jotzen bada ez delako erraza berriz ere pilota frontisean paratzea hiera. Ez, Naroan ikuste defentsan oso ongi bili dela ez, airez ere horrezker gantxoze erasorare pasada, eta ez oso xamar da bilena Oiana ez, horra aurrekaldeko joku hortan azkenen erabakik ere azkarrago hartu behar die, guaingoan aurre eitea erabaki do, baina Sotaman hori Txapazpira joan zaio. Sakea berreskuratu du, baina ez du bat ere baliatu, ea bada orain Naroak zer egiten duen sakearekin. Jarri du beste tanto bat abian, Oianak kolpea tira eta jaso. Eta berriz ere betik tira behar izan dio kolpea Naroak pilotari, eta hau ez da txapa gainera iritsi. Ez, oraingoan berei joan zaio ez, Txapazpira hor nik uste nahikoan kagaldin jo dula, oso bote txiki indiola eta esku esartu dunen ikutu orduko Azpira joan zaiola. Eta azpitik tira dio kolpea gainera, eta hankagaldian eta azpitik jotzean
da erraza. Ez, pilotak episu hartzen da hor, gerri episkoa sartzen ez badioz oso zuzen jo dio pilota horri, eta zuzen jotze hortan, txapazpira. Bigarren hanka sartzea beraz, Naroa Etxekolonearen zat, berriz ere Azpeitiarra da, Oian Orbegozo da, sakearen jabe, orain etekin handiagoa, atera diezta joken. Etxekoloneak luze. Lauterditik Orbegozok atzera. Lauterditik ezkerrez asko baztertu zaio pilota. Ezker paretara Etxekoloneari eta bueltazerik ez du izan. Denbora eskadezan iradoki dio botileroak Naroari. Baina azkenean honek ez dakit zer erabaki duen jokatzen jarraitzea. Edo atxeden seterako osteratxoa egitea. Jokatzen jarraituko duantza. Lizasoren aholkuari jaramonik egin gabe. 6 eta 9, sakera dator Oian Orbegozo. Fronti sardiko sakea luze. Etxekoloneak bueltatu. Oianak atzera, airez eraman. Naroak, sotamanoz txokoan utzi du. Orbegozok, Naroak ireki. Eta tantoa lortu du. 10-6 markagailuan. Kolpe txarra hartu du lurraren kontra Oianak, baina zer ez duenean hainbestean gustora eta berriz ere beste pilota baten bila Etxekolonea, epailearen saskita. Bai, hor golpe txarra hartzeko arrisku ez, hor eskuineko zabal hortan eskairan arrie dago eta horren kontra bete-beten jo da, espero du minik hartu ez izana, baina itxu-itxun joan da eskaira horren kontra eta eragozpenik ez dauken normal segitzeko. Ez da pilotaleku larrandia eta behar bada beste pilotaleku eta baino kontrakantxa txikerrago izateak eragin lezake bere burua eragin diezaiok pilotariari bere burua lurrera botatzeko beldur apur bat handiagoa, baina ikusten da Oianak ez duela inola goizurik eta bere burua lurrera behar duenean botatzen duela. Ba, da ez, itxutxun joan da hor zabalera pilotari eraman nahien eta ez da konturatu hor arrizko eskaiera hori zehola ez. Beste tanto piloteatu bat. Ea da honek zer da maigun. Orbegozo sartuko da 3 terditik botez, atzera. Ezkerrez lau eta laurdenetik Etxekoloneak bueltatu, Orbegozo kormabikoa. Kontrakantxatik bildu. Etxekoloneak kantxaren erditik unpagoran luze jokatu du txokoan barrena Orbegozok. Eta tantoa lortu du, 7 eta 10. Tantoa lantzearen poderioz etorri zaio saria Azpeitiarrari, era. Bai, eta guain ezkerretik ezkerrea aiotako pilotaka da osona, ez? Hor zaie da posture hortan ezker pareta bilatze hori, eta guain erki indo, eta ikusten da, ez? Bueno, hoi hasiera horretan Oianak huts batzuk pilatu ditolako pixkoan markagailu ni esin diola Naroak, baina, bueno, guain sake hartu donen eta huts egite gutxiokin da bilen hontan berta daola, ez? Azkenen 3 tantoko aldea bakarrik dau markagailun, eta ikusiko du zeinek asmatzen duen gehixio hemendik aurrea. Aurpegieran soan ere nabarizaio lasaiago ari dela, eta hori ere garrantzitsua da, normalean jokan molde honetan, modalitate honetan, aritzen ez denarentzat. Lasai izatea eta zeure jokoa tranqui plazataratu alizatea. Bai, batez gorputzea askatzea esango nukenik, ez? Azkenen tentsio handia da honen hankakre ez die moitzen, ez? Arrie bezala sentitzen dituzu askotan, eta horrek lan askoz gehiago suposatzen dio pilotariri, eta nik uste behin askatuta pilotari askoz lasaiagoa aritzen dela eta dena nabaritzen dela. Bien tartera jo du orain Orbegozok eta pilotaka da horri esker lortu du beranentzat 8. izan den kintzea, eta ez du gelditu nahi izan Etxekoloneak ez dakit ezote luken sasoia proposa, atxeden setera etorri eta partida pixka bat geratu eta aurkaria oztarazteko, baina lanean jarraitzearen aldeko autua egin du Zubietarrak eta horreztu bat ere egokio. Orbegozok esku horpoarekin jo du eta sakeak ez du bat eterdia pasa eta ez da beraz. 3. kuadroko arrastora iritsi, 2. egin du falta sakez. Azpeitiarrak 11 eta 8 eta berriz ere konfiantza galtzeko ez da deus behar.
halako partidetan eta akats txikienak atera zaitzaken ez partidatik berriz ere sartuta jarraitu behar aurkariaren sakei erantzunez. Bai, Garaitxarreko hori falta azkenen aurreak hasi joan, pixka remontatzen ere izen, atzetik aurrako bide hori jen, guain sakea galduta bestek aukera eukitzen dulako beti aurre hartzeko, eta Garaitxarreko galera izan da. Orbegozoko aukerako pilota, jokoan Barrena luze astindu du pilota, Etxekoloneak eraman, berriz ere Oianarentzat aukera, gainera etorri zaiota ezkerpareta ere berbertan zuenez, behar bezala edo nahi bezala ez du jotzerik izan, oraingoan aukera garbiago bat izan lezake, Txokoan Barrena moztu, ezkerrez Naroak eraman, berriz ere Txokoan Barrena luzeska jokatu du Orbegozok eta Sotamanozor presaren presaz ez du tantoa bukatzarik izan, 12 eta 8 markagailuan etenaldia denez, bertsolariak entzun behar ditugu. Oraindik heltzear lanaren erdira, Oianazuk ez etxitira eta tira, ondoari da baina nekatzen ari da. Naroa sei bat tanto zaizkitzu gelditzen, nekea ere hasi da pixkat nabaritzen, ta koloreak ere aidira mugitzen, gorria txuritzen da urdina gorritzen. Ta horrek sortzen digu nahiko enbarazun, gorriak ta urdinak guztiak jotasun. Oaindik partida dago ta Oianak asu, egiten dakizuna erakutsi zazu. Berriz ere eraso eta indarrera, sakea indartsujo eta ezkerrera, sei tanto falta dira kontuak atera, helmuga hurbil dago ongi ari zera. Ea bada, partidaren azken txampa honetan zer gertatzen den, 12 eta 8 dago markagailua. Naroa Etxekolonearen alde. Eta badator, Zubietarra, sakea ateratzera mantxo-mantxo. Korrikaldiari hasiera eman eta jarri du beste tanto bat abian. Oianak ongi erantzun dio sakeari. Atzean dauka Naroa, era pasada egiteke agintzera atzera Orbegozok eta baita Etxekoloneak ere indarrean bildu Orbegozok, Etxekoloneak jaso beste Inarrosaldi bat atzera Azpeitiarrak, Naroak ekarri, Oianarentzat aukera, Txokoan Barrena luze jokatzea erabaki du oraingoan, Naroak eraman, Bipareta Oianak eraman, Naroak bere burua lurrera botata, berriz ere moztu hori altxatzerik ez du izango ordea, 9 eta 12 eta berriz ere tantoa Azpeitiarrak berreskuratzearekin batera, konfiantzak ere gorre egingo dio, Oianari. Hauxe behar zuen, tantoa behar zuen. Bai, nik uste erasoan aidela eta Naroa defentsan dabilkila partidun zati handinen, baina egia da gero azkeneko pilotaka da hortan, aurrelarik normalen asmatzen duen hortan, dejada batekin, Bipareta batekin, horra idela utxeien Oiana, eta horretik daula markagailun alde hori, bestela ongi aida moitzen pilota, baina azkeneko pilotaka da hortan gehiago kostatzen nahi zaio, eta hor dago pixkoat guain arte aldea. Eta pilota moztutari da orain artean bere tanto sortan eraginkortasunik handiena izaten, hala 3 tanto bukatzea lortu baitu eta beste 3 ere baditu, baina sakez luze jota eta bien tartera eta akaso handik erasan behar dio aurkariari, Naroari. Orain ere luze jarri du
eta tantoa lortu Oianak. Patxada gehiokin jokatuz ez, guain, pazientzi gehiokin, atzen, bilatu ez, hor berriz atzen tantoa, naro asko behartzea, eta etorreko zaio aukera, igual pilota garbigo baten, tantoa amaitzeko ez, eta ikusten da, mine ikendula gaina indarra ematen dionen, eta bere utxegitegatik ondu dela hor naroa aurretik markagailun ez. Eta apurka bat orkio. Gainera naroari eta horrek Etxekolonea bera urdurituko du. Normala denez. Bai, egia da, momentun erasoan sake hartuta Oiana dabilela, ikusiko du ez, naroak aukera donen mine iten badaki, eta igual baliatuko du bera aurrelari sena horire tanton bat lortzeko. Sakatzen ondo ari da, hobetu egin du sakean partida hasi denetik ona. Sake haure gaizto atera duelako. Gaiz eta Etxekoloneak eraman ahal izan. Ea piloteoan zein den gaientzen dena. Txoste egin dio pilota Korbegoz hori eta ez ustean harrapatu izango du seguru asko Txostak. Oiana horrek ez dio albidetu. Behar bezala pilota joztezan. Eta tantoa lortu du. Etxekoloneak 13 eta berriz ere Nafarraren pilota kantxara. Bai, nik uste horrongi bazertu diola pilota, goiko posturen saiatu dela Oiana eta bera joan zaiola ez. Naroak behartzun tantoa, 13 aurretik sakeare berreskuratuko do, eta 18 dela kontun hartuta aldetxo politia momentu honetan. 5 tantoin behar batak, 8 behar besteak. Etxekolonea sakera, 13 eta 10 markagailuan. Pilotari eragin dio botea, eta jarri do. Tantoa martxan, Orbegozok eraman eta atzeratu. Aukerakoa orain berarentzat. Izan daiteke ez du behar bezala jo. Txokoan barrena luze Etxekoloneak pilotari altu bera eman eta zertxo bait zabaleratu. Oianak, naroak bildu, berriz ere altu bera eman da zabalaldera pilota ekarri. Orbegozok, oraingoan aukera berari etorlekiok ez du ongilo. Etxekoloneak moztu, altxa. Oianak, aukera garbia du Etxekoloneak eta goxo pilota txokoan lagaduen horretan ez du barkatu. Oso ongin aroa ez, hor defentsan, Ilibertzanen defentsan ibiliz eta guain bukatzeko aukera eukidonen ederki txokoan dejadainez. Nik uste naroa bere partidu egiten nahi dela, txukun, defentsan lan onainez. Eta Oiana berriz intermitentexio ez, batzutan indar horrekin eta pilota ongi moituz bere aukerak eukidio, baina paioak ere. Une honetan interesante daukagun, oraindik bada zer egina eta esperantzarik ez galdu. Benga naroa eta serio jarrai ezazulanean, gero irrifarre egingo dezu irabazten dugunean. Oiana orain zerrein behar dan, oso garbi ez aldago. Zu 8 tantu egin itzazu berak 4 baino lehenago. Naroa ez daukazu hain zaila beste 4 tanto gauzatzen, zeren bestea jasia zaio mingaina bizka luzatzen. Baina alare guk badakigu eta esango dut hola, dejadarik anonena beti 8 erdian dagola. Altxuzera eta naroa esan zeure buruari, lortu nezake hausin etxita eraso jozu lanari. Oraindik ere zure partida ez delako joan egan, haupa Oiana zurekin gaude, hasita egurra eman.
14 eta 10 markagailuan, Nerea Elustondok erabaki du partida etetea orain, eta Botileroaren lana hori da. Botileroak ez dakinik, pertsotan bai, baina pilotan asko jakingo duten, baina egokian moztu du partida Elustondok. Bai, gutxi falta da ez, 18ko bide horretan, lautanto besteik ez Naroari, Oianari geixio eta momentu ona Oianak berriz aukeran bat izan dezan. Eta atxedenean ikusi dut, Maitek masaje batzuk eman diziola hankan Naroa Etxekoloneari ez dakit, sufritzen ariko den giharretatik, edo besterik gabe giharrak askatzeko egingo zuen tartetxoan ez oztearen masajeak emateko ekintzatxo hori, baina horrek ere garrantzia izan dezake. Ez ozteko eta partidan sartuta jarraitzeko, ezpaldin bada lesio muskularren bat. Bai, eta tentsio hori pixkoat askatzeko ere bai, ez? Azkenen giharrak uzkurtu egiten die pixkoat, eta bueno, masagetxo bat hor pixkoat mugimendun mantentzeko ongi etortzen da. Eta nik uste, bueno, hoxe ez, bai aholku honak eta masaje horrekin bete-beten, eta ikusi da ze tanto lortu duen, ez? Ezkerrezear bikainekin tanto politien Aroan eskutik. Hala da, geu kontutan ari ginen bitartean, pilota irekita ezkerzear dotore batekin 15garrena lortu dute Kukuprakek, 15garrena lortu du Naroa Etxekolonea Zubietarrak, eta jada 3 tanto besterik elituzke egin beharko puntua lortu eta garaipena erdiesteko beste tanto bat jokoan, aspaldiko partez piloteoan izan duguna Naroak pilota kanpora bidali duen arte, 11garrena egitea lortu du Oianak eta automatikoki berriz ere Jon Uria epailearen saskira joan eta bere pilota kantxaratzea erabaki du Azpeitiarrak. Bai, alaxe da ez, bueno, guain ikusko da saketik asmatzen duen da berriz partidun da onalde txori murriztea lortzen duen, guain arte markaiun berdintzea ez lortu, ibili denarren, eta ikusko du guain sake hartuta eta kadatxo egiten duen edo kontrara Naroak berriz sakea berreskuratzen du. 2 tantora izan da, 8 eta 10rekoan, eta azken boladan gainera ongi sakatzen ari da, eta nik uste sakean ongi ibiltzeak ere baduela garrantzia oraingoan aurrekoetan ez bezala luze atera du, eta Naroaren erantzuna txapan izan da, eta beraz tantoa Oianak lortu du 12 eta 15, eta berriz ere badatorkio gainera Azpeitiarra Zubietarrari. Bai, saketik asmatzea gakoa da ez, guain arte hortxe 2 falta sakentik Oianak inditu urdurixio ibili da sake horrekin, baina asmatu ezkio beti dago mineitea eta ikusiko du. Beste sake luze bat, Oianak 6tik eraman Etxekoloneak eta atzetik ondo garrasi Sebastian Lizaso Botileroak bere pilotariari. Oianak pilota luze ibili du, eta baita Etxekoloneak berak ere. Naroa luze baina aurrekoan baino laburxeago ezkerreratu. Oianak, Naroak atera. Oianak jaitsi bai, baina txapazpira joan zaio, 16 eta 12, etzen txarra. Oianak zeukan intentzioa, baina txapazpira joan zaio ark nahiko ez zuen moduan, normala denez. Bai, partidu guztiko hori ez, laburpena guantxe ikusi da ez, ongi moitzen pilotan Oianan, Naroa defentsan bikain, baina gero azkeneko pilotaka da hortan aukera daukenen bukatzeko hortxai da ez, utxeiten, guain bezala txapazpira aurrekon baten joan zaion bezala, eta hortxe azkeneko aurrelarik igual daukeun azkeneko abilezio hortan ez, tanto eiteko hortan ikusten zaio guain momentu honetan utxuneik handina. Eta esango nuke gainera ez ote den azkarregi edo azkartxoari erabaki horiek hartzeko garaian hotzean eta lasaiago pentsatuko balitu ez ote luken eraginkortasun handiagoa izango jokaldietan Oianak. Bai, presak antxen ez, horre, bueno, tanto hain behar duzun hortan burutik gauza asko pasatzen die, jokaldi asko pasatzen zaizkizo, eta bi pentsatzen dien momentun pilota beti edo gehientan bera joaten da ez, eta nik uste Oianari hori gaur askotan gertatu zaiola. Eta aurrelariak aukera duen bakoitzean jo du erasora eta tantoa bukatzera lotxagabe, eta honetan ere pilota moztuta tantoa 17garrena egitea lortu du Naroa Etxekoloneak, eta hori dela eta ari dira bertara Itziarrera bildutako zaleak txaloak jotzen, oraintxe atera baitu bere azken sakea, urdinez bihar duen Naroa Etxekoloneak. Oianak ongi erantzun dio sakeari, pilota ezkerreratu,
Naroak eraman eta pilota zabalaldera eraman ere bai. Oianak bildu, Naroak ezkerrez altxa. Eta Orbegozo gatzera, Sotamanoz moztu du pilota horren egaldia. Etxekoloneak Azpeitiarrak jaitsi. Eta hor Etxekoloneak eramaterik ez du izan, baina esango nuke eramatera baino gehiago jokaldia egitera ere joan ote den, goxo sartu diolako kolpea, tira diolako kolpea eskutik eta ez dakit horrezote zuen dejada egiteko asmoa. Etxekoloneak, Naroak. Baliteke hor txokoan utzi nahi izatea, baino asko baztertu zaio pilota ez, eta hor esku ongi sartzekin nahiko lan bazen ez, eta zaila zen hor jokaldie ikien asmatzea. Hemendik aurrerako sake guztiak beraz, Oiana Orbegozorenak izango dira. Atxeden setera etorri da zintzurra freskatzera, Naroak pasa dio pilota Oianari, eta urne batetik bestera ekingo dio Orrika saio laburrari, tantoa jokoan jartzeko. Badator apurka, pausoka, Orbegozo. Pilotari punpa eragin eta jarri du beste tanto bat martxan, sake luzea, seitik erantzun behar Etxekoloneak, zeinaren kolpaketa ez den txaba gainera iritsi, sake luzea, baina ona, eta azkenean Etxekoloneak atzera egin behar izan du, sake eramateko eta ez du eramaterik izan. Bai, azpitik ateatako sakean, nik uste pixkoak gainea etorri zaiola, eta hor gaine etorri zaion hortan pixkoak azkar xamar bota diola ez, golpea. Pauso bat atzea inberra zeukela sake hori eramateko eta bera joan zaio. Baliteke hori ere gertatu izana, atzeraka egiten ikusi baitugu eta horrengoan ez du ongilo pasadun, negarrez izan bada ere. Sake Kamutxorrek iruko arrastoa eta piloteoan zein den kintze honetan nagusi. Oianak bien tartera luze, ezker paretarik aurkitu gabe ordea. Luzexiago, Etxekoloneak, Oianak eraman. Naroak atzera, herriz ere atzeraka etorri behar, korrika eta presaka Orbegozok, pilota jaso ala baina gaiztotu ere egintzaio Naroari horrenkoan berak aukera tantoa maitzen ale egintzeko, txokoan barrena luze jarri, Naroak eraman, herriz ere altuera pixka bat eman da moztu, Naroak ekarri hau ere, txokoan goxo, Naroak atzera, eman dio galanta, lauterditik jaso, eta hitez sartzeko aukera kendu, Orbegozok, Etxekoloneari, pilotari emandako altuerari esker. Unpagoran jaso, Etxekoloneak dejada hobea orain, azkenean pareta biek elkar jotzen duten koskak zabaleratu egin du pilota eta horrek ez dio bat ere lagundu Naroari eta horrek eman dio, tantoa Orbegozori, 15 eta 17 eta berriz ere gain gainean du Nafarrak Gipuzkoarra. Bai, nik uste guen txokoan dejada ina izula, baina berak uste baino hobeki atea zaiola hor bipareta modunez, eta hori bai Naroantzat ezinezkoa izan dela. Eta bueno, 15 eta 17, emozioa behintzat markagailu. Haientzat ez da, bat ere erosoa izango tentsioa eta urduritasuna, baina guretzat eta pilota zalearentzat bai, 15 eta 17koa da uneotan markagailua erakusten ari zaigun emaitza, tanto bi besterik ez, bataren eta bestearen artean, 3 tanto egin behar batak irabazteko besteak bakarra leukake aski, baina azken uner arte ez dut uste ezer erabakita izango dugunik hemen, eta hori behar du partidak eta pilotazaleak hori du eskatzen, emozioa. Ea zer gertatzen den tanto honetan, Oianak jaitsi eta indarra eman gainera pilotari, Naroak eraman nahi izan du, baina azkenean bere helburua gauzatzerik ez, eta tanto bakarrera jarri zaionez Naroari Oiana partida geratzea erabaki du Sebastian Lizaso, botillero eta bertsolari Azpeitiarrak. Entzun ditzagun Lizaso eta Elustando. Tanto baten aldea ez da merkea, gertu ezuk daukazu garaipen atea, beti bentaja bada aurretik joatea, aurretik joatea. Kasi zapuztu dugu guk urdinen planam, naiz atzetik pasatu gaur partida dana, zailena egin dezu animo Oiana, animo Oiana.
Sakea berak dauka gaur ala beharrez, ala ere naroa lasai egon zaitez, bi falta egin ditu beste bat zertan ez, beste bat zertan ez. Sebastian prest dago hemen zirirako, baina nere aholkua ere hartu aintzako, joan eta saketik egin oin bitanto, egin oin bitanto. Kirolean beti esaten da, partida ixtea, partidari behar bezalako bukaera ematea izaten dela eginkizunik zaiena, eta hori xeari zaio gehien kostatzen Naroa Etxekoloneari. Oianak partidaren amaiera gertu du, ez halere Naroak bezain gertu, baina lanean serio demonio eta sinetxita jarraitu behar dute aurrera. Batak maiz besteak, 16 eta 17 markagailuan, Orbegoz osakera, sake luzea, aurrekoen antzera. Naroak bueltatu. Bien tartera luze, ipini du pilota Orbegozok. Berriz ere, Azpeitiarrak izan lezake aukera, atzera jotzea erabaki du. Etxekoloneak bueltatu, pilotari altuera eman eta baita bere buruari ere. Orbegozok atzera. Bostetik Etxekoloneak bildu. Eta Oianak bien tartera laburrago jokatu. Atzera, Azpeitiarrak. Etxekoloneak eraman. Orbegozok naita jaitsi hona da, ez zin eraman. Etxekoloneak 17 berdin markagailuan, tentsioa nabaritu dut, tentsio itzela nabaritu dut tanto honetan. Eta orain ere, pilotari biak ez dira jolaserako egongo, tanto bakarra egin behar. Batek bakarrik egin ahal izango du baina, eta zein den nagusi, 18 eta 17ko emaitzarekin gaurko Itziarko lauterdiko lehen partida honetan. Bai, tentsioa kantxan eta kantxatik kanpo, ez, taldekidek ere hor daude puntu baliotxue da, batea jokatuko duena, eta tentsio handie barrun eta kanpoan. Lehenengo baluke gainera, irabazten duen taldeak, Eguzkiloreek gaur izan dutelako, gaur izaten ari Eguzkiloreak gaur direlako estreinakoz txabelketa honetan, eta aurreko astean Donamarian biak galtzetik etorri direlako Kukuprakak azkenean lanaren poderioz eta bere buruarengan sinestearen ondorioz 18 eta 17ko emaitzarekin eta sakez lortutako tantoari esker partida irabaztea lortu dute Eguzkilorek, partida irabaztea lortu du Oian Orbegozok, eta orain partidaren balorazioa bertxotan Sebastianek eta Nereak egingo digute. Entzun ditzagun bi bertsolarien adierazpenak. Komeni zaigu garaileari zorionak adieraztea. Partidu bat da bukatua eta astear dugu bestea. Orain aukera bakarra dugu dagona irabaztea. Orain aukera bakarra dugu dagona irabaztea. Egia esan ikusi dugu partida elegantean, horren lekuko 17 egindako enpatea. Puntu bat jada lortuagatik komeni da esatea. Bigarren puntu bat lortu zegin gaurkoan errematea. Bigarren puntu bat lortu zegin gaurkoan errematea. Lasai Naroa ondo jarduna
bai sasoi eta bai joko, naiz partiduan azkenerako, bazegon hainbat oztopo, aurretik joan ta emezazpian, horregin dezute topo, eta oianak irabazi du, egoskorrago delako, eta oianak irabazi du, egoskorrago delako. Biak aritu dira pelotan, ta naiz partidua hautsi, une batean naiz ta eduki, degun esperantza gutxi. Buru gogorrak balio dula, duzuenez erakutsi, guztia kontra jarrita ere behintzat etzazue etxi. Guztia kontra jarrita ere behintzat etzazue etxi. Bigarren partidan sartu aurretik errepasa ditzegun azkar lehen partida hon egutzi dizkigun zenbakiak. Oianak 8 akats egin ditu eta tanto dezente egitea lortu, moztuta 5, sakez 4, luze jota 2 eta bien tartera eta tejadaz bana. Eta falta horien arte eta huts horien artean, 8 akats horien artean izan dira saketiko falta 2. Eta naroari dagokionean berriz, 4 akats egin ditu eta egindako gutxiago izan ditu. Bana pilota baztertuta, pilota moztuta eta sakez, eta beste 2 irekita. Eta esan bezala, 4 akats. 41 minutu eta 31 segundoan jokatu da hori guztia, eta azkenerako garaipena tanto bakarranengatik 18 eta 17ko emaitzarekin Eguzkiloreek lortu dute Oiana Orbegozoren garaipenari esker, eta gaurkoan lehen puntua bilatu dute hirugarren jardunaldi honetan txapelketari ekin dioten Eguzkiloreek, eta binakako partida eta datorren eta oraintxe datorkikun bigarren partida hau, binakako partida hau ikusteko irrika biziz nago. Alde batetik bikote ikaragarri bat izango dugulako Kukupraketan, Ainoak eta Maitek osatzen dutena, eta bestetik ea nola uztartzen diren Ainoa eta Leire. Ainoak eta Leirek partidaren bat jokatu dute elkarrekin, baina ea nola moldatzen diren hemen Itziarren bikotea osatzen. Bai, bueno, nik uste Kukuprakak gaur estrategia aldatuta 2 puntun bile joan diela, ez? Naroakin hortxe euki due, tanto batea bakarrik puntutxo hori, eta goain bikote handi osatzen du Ainoak eta Maitek, ez? Azkenen bikote ona, aukerak eta ere binakakarako hortxe zuen eta horren autu egin due. Eta esan duzun bezala Andrea eta Leirentzat lehen partidua izanen da elkarrekin, jokatu gabe elkarrekin, eta horrek bere eragina izan dezake, txapelketa oso nahi do Leirek orratzen, eta ikusiko ez, berdin segitzen bado jokatzen, bi atzelari haundi kantxan, eta Andreak dauken defensakin partidu orekatue ikusteko aukerare eukizakeu. Eta Maiteren aurka aritu behar izateagatik ere Leire ez dakik hilduko, eta Leireri tantoa sartzea ez da bat ere erraza izango, bera ezkerra da eta ezkertia denak berez dauka. Pilotak eramateko joera handiagoa ezkerpareza ere bada, baina hortik ezin dezakete Leire pitzatu. Ez, zaila da bere kontra jokatzea eta txapelketa guztintzear binakakoan hori ikusi da, ez? Ohituta gaude ezkerpareta hortan mina hundi egiten, pilota baztertuz eta moztuz, eta Leireri hor, normalen egiten dena baino min gutxi egiten zaio, ez? Eta gaurre hor zulo gutxi eukiko do Leirek, eta kontrara Ainoare bixi-bili da binakako txapelketan, oso ongi errematen, eta ikusiko du gaur lau pilotarik ere nola jokatzen duen. Eta horrezaz gainera, eskuinarekin ere, konfiantza handia hartu du. Azken 4 hilabeteetan Leire galeano izango da 4 pilotarien artean akaso partidaz kargatuena, eren egun bakaikun jokatu zuelako emakumeen Master Cup zirkuituaren partida. Orduan irabazi zuen, baina gaur galdetu diotea eskuetatik eta nola dabilen, eta bat ere aitzakiarik gabe dagoela esan didanez.
ongi izango da, partidaz nahikoa kargatuta ibiliagatik ere. Bai, hemen kantxara ateratzen badabak seguru ongi dauzkela eta gaina hori. Azken aldin oso ongi dabil, arazoik gabe eta gaurre alaxe izatea espero. Ea bada nolako partida ikusaztak egun hemendik minutu gutxira. Gogoan izan dezagun eguzkiloreak hariko direla gorriz, Handarre Aldaregia eta Leire Galeano eta haien aurka elastiko urdina soinean dutela, kukuprakak izango ditugu. Ainhoa Ruiz da Infante eta Maite Mujika. Berehala gara, bigarren partida honek ematen duena kontatzeko prest Itziartik, oraintxe arte.
bigarren partidari ekiteko gertu dira Andrea, Leire, Ainoa eta Maite. Bigarren partida hau ez du zuzenean emango, hemen gertatzen denaren berri eman egingo dizuegu, baina grabatuta estaldurarekin arazoak ari gara izaten, eta hori dela eta beranduago jasoko duzue bigarren neurketa honetan gertatuko denaren berri A2 Pilotaren YouTubeko kanalean plazer baduzue. Kirol jartxeak erantzun ari dira lau pilotariak, eta berehala izango ditugu lanerako prest bertsolariekin eta epailearekin batera. Eta partida polita, aurretiaz begiratuta behintzat jera, partida erakargarria ematen dugunek. Bai, berri behintzat ez, gutxitan ikusiko ditu jokatzen edo ikusi ditu jokatzen Ainoa eta Maitere elkarrekin, eta Andrea eta Leire ere bai ez, berrie, polite, eta ikusiko zenbaten du partidu honek. Hortxe dira bi bertsolariak eta epailea prest, entzun ditzagun Nerea eta Sebastian. Berriz ere eginik hitzaren jabean, bigarren tantorako hau da tenorean, naiz galtzea elizaken izango grabea, dena alde duzue Leire eta Andrea. Zer egonik ez dago lehenari lotua, hemen alegintzea hori da kontua, erakutsi indarra eta fundamentua, lortu beharra dago hurrengo puntua. Txapagora Jon Uriak eta Leon Castilloa dantzari kontrakantxatik berriz ere barrura, eta barrutik berriz ere kontrakantxara, berriz ere barrura. Urdina hartu du azkenean Leon Castilloa. Jostariak Maitek hartu du txapa, eta Ainoak eta Maitek hautatuko dute pilota. Hortxe doaz Uria Jaunaren saskira materialaren bila, azkenean ez pilotaren alde egiten duten. Ainoak saketik indarrandia pilotari eman diezaiokeenez, behar bada material biziaren aldeko apustua egingo dute. Bai, Ainoak bizitasun hori berea dauke ez, eta saketik nemina hundi egiten du pilotari da. Pilota bizik gustatzen zaizkio, frontisetik ateratzen dien pilotak, eta, bueno, nik uste saskintzion bizinetariko atera izan dula. Sebastianek esan du, bigarren puntua lortu beharra daukatela Kukuprakek nola edo ala. Bestela, hemendik bi astera Mendaron jokatuko den jardunaldi horretan gauzak oso zail izango lituzketelako. Hasi da binakako partida, eta atzelariek dute orain jokoaren ardura. Leire sartuko da ezkerrez, Luze. Maitek ere ezkerrez, aztertutakoa atera egin du ezkerparetatik, Andreak bitarditik atzera. Ezkerrez Maitek, eraman. Lehen da biziko aldiz, joarazi diote eskuinez Leireri atzera. Andreak aukerako pilote izan lezake, txokoan barrena moztu, ezkerrez Maitek altxa. Leire kantxa erditik ezkerrez. Moztu, Maitek jaso, Andreak ireki. Barruan da pilota kontrakantxatik bildu eta gaizto jarri gainera Ruiz da Infantek, bolea zoringoan, ez du bat ere ongi sartu eskuan pilota. Andreak atzera, Maitek moztu, Andreak jaso, eta pilotari altuera eman. Berriz ere kontrakantxatik bildu beharra izan dezan Ainoak, Maitek atzera. Zabal-zabaletik Leirek ezkerrez luze-luze. Bostetik eraman, baztertutako pilota Maitek, hien tartera indarrik gabe Andreak, eta gero Ainoak tantoa bukatzeko moduko pilota ikusi du. Irekitzen hasi da itxu-itxuan, eta indarrandiz jotako pilotaka da hori. Txapazpira joan da zuzenean, bat eta huts, Andrea eta Leire aurretik, eta oso tanto gogorra. Lenda bizikoa,
partidan sartzeko inolako trabarik sortuko ez ziena, noski. Bai, hori komentatu behar nuen, ez? Azkenen berotzeko tanto ona, ez? Oso gorra. Eta ikusten da, hasiera hontan, ez? Bikote gorri behintzat, bikote sendoa osatuko duela, tantoa beraiei sartzea zaila izango dela, eta horra aurren, Ainoak ongi asmatu beharko dula, ez? Bestela zaila da, bikote gorrin defentsa hori haustea. Eta bikote gorriaren inguruan hizketan gabiltzanez, nik uste Leire Galeanoren eskuina bilatu nahiko dutela Ainoak eta Maitek, behin joarazi dio, Maitek eskumaz Leireri, eta nik uste partidan zehar hori izango dela agian, eurek jarraituko duten gidalerroa. Bai, edo guain kontan bezala, ez? Aukerakoa daukenen Ainoak bukatzen saiatu eta zul hori ongi bilatzen duen, oso arriskutsu da eta guain tanto bikaine lortu. Marka gailuan bana, sake gaiztoa, Ainoak Leirek eraman, Maitek atzera luze-luze. Ezkerrez Leirek, ongi eraman eta Ainoari sartzeko aukera kendu gainera. Maitek ere luze, ezkerrez Leirek jaso. Ainoak bien tartera luze eta Andreak atzera gero. Txokoan barrena Maitek, ezkerrez eraman Andreak. Ainoak zabalera, indartsu dua pilota, baina ez da barruan izan, kanpoan baino. 2 eta 1. Gorriak aurretik, hor indar handiegia eman dio eta kanpora joan zaio pilota Ainoari. Bai, hor bi jokalditan hoxe, aurrekoan txapazpira joan zaio, eta goingoan Zabalen ongi luze jotako pilota izan da, baina Zabalegi joan dena. Eta, bueno, bitanto gorrinak, kasu honetan Ainoan utxegitegatik. Kantxa erdira sakea, Andreak, ikain erantzun dio sakeari ordea. Maite Ruiz de Larramendi Mujikak, bien tartera luze, Ainoak, Leirek. Altxa eta kendu gainera, Maitek jaitsi. Andreak txokoan utzi du pilota eta gero Ainoak atzera. Atzerak etorri behar, 5 eta erdiraino Leirek, eta azkenean eramaterik ez. Hor ez dakit ez dute dioten elkarri traba egin Ainoak eta Leire, Andreak eta Leirek. Ez dakit hor barkamen ere eskatu dio, Andreak sartzekoa izango zuela izan zezakela ikusita. Leire sartu delako azkenean, baina tira hori bikotean elkarrartzeko gauza bat izango da. Eta inoiz elkarrekin jokatu gabeak direnez ohitu beharko dute, horretara ere. Bai, nik uste alare bizi-bizi eman diola Ainoak, ez? Eta bizkoak gorputzen gainea etorri zaiola pilota hori, eta horretik erori zaiola. 5. tanto jokoan, binako berdinketa hautsi behar duena, eskuinez Leirek eraman eta kendu gainera Ainoari sartzeko aukera oro. Bizkaitarra sartuko da jokoan, moztu. Ezkerrez gainera, eskuinez gainera etorri zaion pilota hori nola edo ala atera du gorputzetik Andreak. Leirek atzera, bai eta Maitek ere. Erriz bere Leirek ezkerrez luze-luze. Ederki asko. Maitek jaitsi. Ainoak jaso, Andreak jaso, Ainoak moztu. Eraman, Andreak Maiteri sartzedin agindu dio. Ainoak atzera Leirek, baina bertan da gertu. Pilota jotzeko gertu Maite, ez du ongi jo Andreak, eta hor aukera, tanto egiteko aukera ahoko zuluan lagadio Ainoari, baina ezkertzear bizi hori kanpora joan zaio, kontrakantxara joan zaio. Ba, Eta ez da bilfin. Hori da. Zabaleko arrastoak neurtzen Ainoa. Hori, hasiera honetan Zabaleko arrastoakin borrokan, ez? Pare bat joan zaizkio eta errematean hoxe, gorrik dauzken 3 tantoik Ainoak txeginak edo errematen asmatu ez dulako izan die. Eta hoxe, momentu honetan, errematen pixkat normalen baino gehiago faiatzen. Lehen da biztiko partidan zehar aipatu gainera Itziarko Zabalsoro pilotaleku honek kontrakantxa beste pilotaleku batzuek baino estuagoa eta txikerragoa, eta beste pilotaleku batzuetan barruan zalantzarik gabe eta tarte dezente eta tarte handiarekin barruan izango zena hemen ez da barruan, kanpoan baizik, eta horri ere tamaina hartu beharko diote pilotariek. Bestelako pilotaleku batean ari direlako gaurkoan lehian. Bai, hasiera guztik izaten die, ez? Pixkoa pilotalekura egokitzeko behar izaten dien tanto batzuk, ez? Eta, hasiera honetan
nik uste lauek, bueno, naiz eta Ainhoa Izabalea batzuk joan, egokitzen nahi diela, ez? Orain sakea izan da oso zitala, eta Ainhoak, bikain lortutako tantoa. Eta sake gaiztoa orain Ainhoak leirerik eramaterik izan ez duena, 4-3 markagailuan, aurreko tantoan pilotalekuaren ezaugarriak eman diete tantoa gorriei, horre bote txarra egin dio pilotak Ainhoari eta jasotzerik ez dute izan ez Ainhoak eta ez da Maitek ere, batzuetan pilotalekuak ere pilotariaren alde, pilotari baten alde eta bestearen kontra jokatzen du eta horrek ere egin txikiagoan baldintza lezake partida. Beste tanto bat jokoan, kantxaren zabalaldetik ezkerrez luze Leire Galeanok. Berriz ere ezkerrez sartu behar Leirek, pilotari altuera eman, eta Ainhoari sartzeko aukera guztiak kendu gainera. Ainhoak ezin sartu, eta Maitek zabalera. Atzeraka etorri da. Andrea eta gero hor aztertu egin zaio pilota Ainhoari eta jasotzerik ez du izan, launa. Nik uste hor goiko posturen sartza joan dela eta horren nik uste txokoan zerbait egin nahizula, ez? Gero bukaera gehiago arrimatu zaion hortan ez da esku ongi sartu, nik uste txokoan usteko intentzioa zeukela. Posturagatik esango nuke txokoan jokaldia egiteko intentzioa izango zuela edo Ainhoak, baina hor gaiztotu egin zaio eta altxatzerik ez du izan, launa markagailuan. Andrea Aldaregiaren sakeak ipini du beste tanto bat martxan, partidako 9. hain zuzen ere. Maitek atzera, kantxaren erditik ezkerrez luze Leire Galeanok. Ezkerrez Leirek luze. Maitek moztu, Andreak jokaldi egin nahi izan du, baina txapazpira joan zaio bipareta. Uste eta lau, Ainhoa eta Maite aurretik, eta hausi izan da, aurretik jarri diren bigarren aldia. Etzen aukera txarra horre pixkoat zuzten harrapatzeko Ainhoa, baina nahiko atzetik indako bipareta izan da, ez horre gainen izateko indarra hundi eman behar zaio pilotari, eta ideia ona izanagatik, txapazpira joan zaio. Ainhoa sakera, berriz ere, uste eta lauko emaitza erakusten duela markagailuak zabaletik Leire eta oso urrundik sartu behar saiterritik, baina erantzun paregabea eman dio sake horri. Antzu Olarrak berriz ere ezkerrez, orko laukoteko gazteenak. Andrea sartuko da jokoan, lautik atzera. Aitek moztu, Andreak jaso. Herriz ere Maitek bipareta, zabaleratu egin da, baina Andreak bildu ahal izan du, boleaz Maitek jokaldi gaiztoa, eta tanto. Bolea erabiltzen du normalean erasorako Maitek, eta defentsarako ere bai, gaurkoan hau behintzat oso garbi izan da. Erasorako eta partida etetea erabaki dutenez, bertsolariak entzungo ditugu jarraian. Ta naiz pasatu diren oso tanto gutxi, denok ari zarete hemen jota hautsi, baino gehiago egiten mesedez ez utzi. Etxaiai ezin zaio garaipenik opa, alegindu zaitezte indarrean joka, Ainhoa eta Maite astindu pelota, Leire ezkerra data eskubira bota. Hori lehene esana zenien zuk jadan, ta nik ere esan nahi gaur zuen eramatea zaila sarritan ala da, beraz aldala bota ez aretara. Alegintzai utxakin ez baita nahikoa, naiz eta alde degun 6 eta laukoa,
hemen garaipenean behar da gakoa, beti atzera ezko nasi jokoa. Datoz berriz ere kantxara. Ginekako partida honetan ari diren lau pilotariak. Ainhoa Ruizte Infantek izango dusakea. 6 eta 4 markagailuan urdinak dira aurretik. Eta badator. Ainhoa, sakera. Sake laburra atera du, gorrik egin behar Leirek. Jaso, ala eta guztiz ere ezin sartu. Ainhoak eta gero Maitek atzera. Sotamanoz, Jaso, doi. Leirek txokoan utzi du, pilota gaizto. Ainhoa Ruizte Infantek etzen erraza, horrela guztea defentsarako sartu beharko zukeelako akaso, baina azkenean defentsarako ez ezik erasorako ere eman dio. Aukera eta denbora Ainhoari eta dejada ederra egin du. Eta oso gaizto jarri die aurkariei eta horrexigatik lortu du tantoa. Bai, ala da ez, horre Leirei Sotamanoz sartu den hortan pixka bera erori zaio pilota, justu izan da txapa gainen. Ainhoa oso erne eta horre dejada indo gaina ez, azken momentun eta tanto eharra lortu. Beste tanto bat jarri du abian. Ainhoak osake hau ere laburra izan da. Leirek Jaso, Maitek atzera, Leire ezkerrez. Luze. Hoi duen legez. Maitek ere bai, zelarien arteko lehia ikusten ari gara. Ainhoa sartuko da jokoan, moztu. Andrea Galtxa. Maitek moztu. Andrea Gatzera. Herriz ere, azken unere arte golpea gorde eta antxaren erdira luze, eskuinez Leirek Jaso. Maitek ireki eta berriz ere eskuinez joarazina izango zion seguru asko Maitek Leireri, baina eskuinez jo du eta ara zeinen dejada doia eta dotorea Maitek urrundik egin duena ikustezagun berriz ere errepikatuta. Ezkinetek eta aspertu gau amaraldiz ikusi eta 3 terditik dejada ederra bota du. Eta aurkariak bezala pilotazaleak ere ez ustean harrapatu ditu jokaldi politorrek. Bai, askotan ikusi dio ez, binakako txapelketan zehar jokaldi bere egiten eta denatania asomatu du gaina. Oso ongi botatzen duen jokaldi da hor zabalen dejada hori. Gaina aurkarik zuzten harrapatzen ditu, kontrara jokaldi inbardula ematen dulako eta tanto bikaina maiten eskutik. Nagik hilo dute txalo pilotazaleek, nik uste baten bat ere bete hortzutiko zuela. Jokaldi horrek, Andrea orain jokoan hasten bipareta barruan izan da, eta Ainhoa Ruizte Infanteri iristeko denborari gezio eman, hanka bizkorrak izanagatik ere. Kanpoan izan holda ba. Bai, nik uste kanpoan eman dula ez, hemendik zalantza indu, nik esan ez dut ikusi ez, oso azkarra izan den pilotaka da. Ez dut ikusi, epailea bera desori galtsatzen. Ez, hori da. Eta horrek ere nine hasi nau. Baina kanpoan izango zen noski, eta nik uste Sebastian Lizasok oiu egin duela, atxeden setetik. Haiek lortu dute, kukuprakek lortu dute tantoa, baina pentsadarez izango zen horrek Elustandoren taldearentzat behartzuela, baita guk ere, baina azkenean epaileak tantoa urdinei ematea deliberatu du, bipareta kanpoan izango zelako, seguruenik. Aldaregiak moztu, Andreak ireki, hau barruan da nabarmen, Andreak bildu, gaiztok egin zaio pilota eta gainera etorri Maiteri, ezkerrez Leirek bildu oraingoan Andreak moztu, ez dio bote ona egin Maiteri, baina moldatu da, aldez edo moldez jasotzeko boleaz Ainhoak indarrean, beste bolea bat elkarren segidan bigarrena, Andreak hau ere jaso, Filipurdika lurrean dabil, Andrea eta gero atzean libre zegoen zuloa, Maitek probestu du, 10-4 eta gauztak urdintzen hasi direnez berriz ere gorriek partida etetea erabaki dute eta ekin dio bertxotan lanari, Nerea Elustondo, kentzun ditzegun bi bertxolariak. Laurokari zarete, tira eta tira, buru gogor jarraitu, bidea hori da, kukuprakak oraindik lertuko dira.
Seitantoren aldea ez dugu hain gutxi, besten itxaropenak behar dira etxi. Bentaja daukaguta aldan arte eutxi, eta beharrik bada hortzak erakutsi. Hortzak erakustea, horra ahokuam, garesti dago antza, hemengo puntuam. Alde lanasi pixka bat jokua, ta ea zuentza den urrengo tantua. Zaila da egitea hainbat marabila, maite atzetik izan sendota tranquila, ta aurrean Ainoa bizita abila, benga goazen gaurko garaipenan bila. Lehendabiziko puntuaren bila Kukuprakak, bigarrenaren bila horriz ari diren eguzkiloreak. 10-4 markagailuan Ainoa Ruiz da Infantesakera. Sake geiztoa ezkerparetara, bostet erditik Leirek jaso. Eta pilotari altubera eman da gainera. Ainoari sartzeko aukera guztiak kendu. Andreak jaitsi, Maitek ezkerrez eraman eta pilota zabaleratu. Txokoan jokaldia. Galeanok, txokoan Andreak ere, Ainoak eraman eta pilota ireki. Andreak jaitsi, Ainoak eraman. Zabalera orain, korrik egin behar Ainoak, baina eraman, ala eta guztiz ere, Zabalera Leirek eta boleaz eramaterik ez du izan Ainoak, hori nik uste Ainoa bera ere konturatu den moduan Maiterentzat zatekela egokiagoa, baina azkenean Ainoak sartzea erabaki du eta biltzerik ez du izan. Ba, tikitaka bizi-bizi naizielako aurren ez, Andrea erasoan, Ainoa defentsan, eta horre, tentazioari ezin eutxi ez, eskura etorri zaio kasi, baina indarrezi joan pilota da, Maitek eskatu dio, baina, boleaz sartzea erabaki du. Ainoa, Andrea sakera. Ainoa Orzain aurrealdean. Pilota noiz etorriko. Tantoa amaitzeko, baina oraindik ez zaio etorri. Maite sartuko da oraingoan. Andreak bitartitik moztu. Gaizto jarri dio Ainoari, baina ekarri doidoi. Hormabiko aldaregiak. Tanto bikaina azkar-azkar. Sartu dio Gerria eta eman dio gurpila jokaldiari. Eta horrexegatik lortu du tantoa 6-10. Bai, oengoen bikainez, aurrekoan bipareta ona otadunen ozta joan zaio kanpora, baina guain edearki eman dio gurpile eta bipareta bikaine lortuta bat Antona Andrean eskutik. Hauxe izan da, nik Ainoa Andrea aldaregiari afundatzen diodan lehendabiziko tantoa. Badator berriz ere, lata sarrasakera. Erdikoa, baina ezker pareta bilatu nahian ez du akaso kausitu. Leirek atzera. Maitek moztu, ezkerrez Andreak jaso. Gainera zetorkion pilota nola edo ala. Ainoak jaitsi, hau ere atera du. Aldaregiak, Mujikak moztu, Leirek jasoan hortu egin dute elkarrekin. Gorri biek, baina berriz ere jokorako gertu dira. Nola bat ala bestea, boleaz. Ainoak dilindan darabiltzate oraingoan. Urdinak gorriek eta azkenean pilotakada bat gehiago jotzera behartu eta gero tantoa lortu dute Andreak eta Leirek, hor Zabalera berriz ere gainera zetorkion Ainoari eta boleaz eramaten saiatu da, baina ez du lortu jera. Bai, nik uste horre boleaz Zabalen naizuela Ainoak ez, berriz eskura etorrik zaio eta hor utxune nabarmena zeukean gorrik alde batetik beste biltzielako defentsan hor Zabalen. Hori saiatu da, saiatu da botatzen Zabalea, baina azken
azpira joan zaio ez, eta meritu handiko defentsa gorrin eskutik. Andrearen sakea, luze, hau ere ezker paretari gabea, Maitek jaso. Leirek ezkerrez, txokoan barrena luze jarri du. Ainoa gatzera. Leirek ezkerrez luze. Maitek jaso, berriz ere ezkerrez, Galeanok luze. Eskumaz Maitek. Eta kendu gainera, hor Andreak sartzeko aukera ez ezan izan, atzera Leirek berriz ere. Galeanok ezkerrez luze. Maitek gaizto zijoan pilota jaso. Andreak bien tartera moztu, Maitek ireki. Ondara kantxatik bildu. Andreak zabalera Ainoak, Andreak moztu. Maitek atzera, Leire Galeano ezkerrez. Lautik txokoan barrena luze, Lautik, Maite ere. Berriz ere, Leirek jo behar. Luze, altuera handiagoarekin behintzat. Biterditik, Aldaregiak moztu. Txokoan pilota zaila paratu du. Ainoak eta heldu dira. Urdinak lan erdietara, 11:07 oso dejada polita. Ainoaren azken hau ere. Bai, ikusi da ez, guaina erasoan ongi asmatu dula hor txokoan indako dejadakin. Eta pixko bat hor Ainoan baitan daula ematen du ez. Asmatzen donen ba hoxe, tanto txoak itea lortzen du eta zulotxo eriktzen markagaiun. Baina aldi beren defentsa oso ona erakusten nahi dienez gorrik, ba bueno, ez da erresa ez da errementu guztik asmatzea ez. Ala hiru baditu eta hor tiempo sanduela iruditu zait, Maitek tiempo sanduela iruditu zait, baina ez azkenean Sebastian Lizaso galdekatu dio Ainoa Ruiz da Infanteri, haiek jokatzen jarraitu nahi dute. Eta berriz ere beste tanto bat da jokoan. Leire Galeanok ezkerrez atzera, kantxaren erdira. Ezker pareta bilatu nahi. Maitek, Leirek luze. Ezkerrez hoi duenez. Maitek zabal aldera, eskuinez sartu beharko du Leirek. Pilota eramateko, botearen ostean dejada, zabal aldera. Ainoak, Andreak bildu. Maite jokaldi egiten hasi da, baina arrunt gaizki atera zaio, txapazbira joan zaiolako, 8 eta 11. Ba, izulo bazeon hor txokoan ez, eta nik uste hoxen gorrin meritu edela, ba, osongi ediela zulo guztik tapatzen, eta horrek ba, aurkarik behartzen dituela errematetan ba, prezisio handikin aritzea ez, eta bueno, ez da berdine bain beste ajustatu behar izatea jokaldi bakoitze ba, gorrik bestela eramaten duelako pilota, eta hortan ba, geixio utxeiten nahi die. Eta ez dakit ezote diren ari behar bada apur bat ernegatzen Ainoa eta Maite oraingoan ere etzelako akaso garbia dejada egiteko aukera hori. Bai, bueno, azkenen hola eusten dizuenen defentsan ez, azkenen tanto arei nahi izaten duzu eta pixkoat ba hori ez, presaka hasi ba tantoa bukatu nahien ez. Eta hemen ere ez du bat ere ondo jo Maitek eta zeru etara joan zaio pilota goiko txapazaratago 9 eta 11 eta apurka badatozkie. Andrea eta Leire, Ainoari eta Maiteri. Bai, guaingoan, bueno, oso gutxitan utxeingo dolako pilota Maitek ez, gutxitan ikusten da, ba, hola, bat ere, bueno, behartu gabeko pilota bat galtzen, eta guaingoan bai, eskun kateatu zaio eta goiko lausaraino botadu. Esu orfoarekin jodu gainera eta hor bat ere kontroli gabe irten da pilota. Eulatearraren eskutik, beste tanto bat jokoan, kantxaren erditik Maitek, bien tartera luze, Leire sartuko da, baina zaila zen oso, pilota hori altxatzeko, ez du ez zertarako aukerarik izan Galeano gazteak, 12 eta 9 berriz ere, berreskuratu dute tantoa eta tantoa eginda, sakea, urdinez diardutenek. Bai, horre... Ezker paretan oso ongi sartu do Maitek ez, eskun guaingoan bai gozatu do eta oso pilotaka da ona jarri, Andereak duda indo sartuko tezen, egoki guazen Leirentza, baina ere ba, tanto ona. Eta gauzak okertzen hasten direnean ez dute behar, gehiegi osotara okertzeko sakea laburregi atera duelako Ainoa Ruiz da Infantek lauterdikorako sakea zirudien horrek eta azkenean
ez du hirugarren kuadroko arrasto egin ditu. Bai, gutxitan Ainoak sake falta ite hori, baina nik uste botea ez diola ongi erain eta motz gelditu zaiola. 10-12 berriz ere gauzak estu, bitantora, markagailuan. Maite sartuko da jokoan, moztu. Andrea Galtxa eta gibeleratu. Leirerentzat aukera, ezkerrez, bitartitik, luze atzera. Maitek jaso, eta Andreari sartzeko aukera kendu gainera. Leirek txokoan barrena moztu, Maitek zabalera. Andreak eraman. Ainoak aukerakoa izango du, atzera. Ezkerrez Leirek, eraman. Eta aukera kendu gainera Ainoari. Maitek atzera. Berriz ere, ezkerrez, gozo. Leire Galeanok. Maitek atzera. Lautarditik Leirek luze. Eskuinez Maitek. Jaitsi, presta Andrea. Pausoren bat atzera eginda. Eta oso dejada ederra utzi du. Orain ere txapatik hurbil. Ainoa Ruiz da Infantek eta ederra izan da benetan. Eta gainean izan da, oso gutxigatik izan bada ere. Bai, erra izan da ez, baina hori arrisku haundik hartuta beste behin, txapa oso hurbiltzula. Eta ikusten da ez, zer nolako jokaldein behar den Gorriri tantoa sartzeko, eta goengoan Ainoan tanto bikaini. Gorriek ez diote beldurrik partida luzatzeari, eta nik uste Leireren ezaugarriengatik dela, Leirek eskuak ondo baldin badauzkan normalean pilotari gehienak eramatekoa da, orain arte ez du bat ere galdutako pilotarik, eta horregatik nik uste tantoa luzatzen baldin bada Gorriek dutela nagusizateko aukera gehiago. Bai, horre, bik oso sendoak die defensan eta fisikokire oso ongi prestatutako pilotarik eta beldurrik ez partidu egortzeari. Maitek Zabalaldera, atzeraka etorri behar eta baita zertxo bai Zabalaldera ere. Andreak eta hor gero txokoan tanto egiteko abagunea ikusi orduko ez du asko behar uraxe lortzeko. Ainoa Ruiz da Infantek 14-10 eta berriz gauzak urdinen aldera jarri direnez partida eten dute Gorriek. 14 geratu ondoren erakutsi duzue hemen nahiko kemen. Bengak segi jokatzen ahalik ondoen, ea sortea ere alde ipintzen den. Lautantoren aldeak sortzen du indarrik, eta besteetan sortzen du marmarrik. Ez daukagu kolpetik, guk etxi beharrik, ez dago jolasean jokoa bakarrik. Aupa neskak zarete bikote abila, ta zuek ikustea denez marabila. Oraindik falta dira kriston tanto pila, animo benga segi empatean bila. Frontoi handi luzea, aukera ederra, baina ez da hartu behar hainbide ezkerra. Ainoa entzun zazu, bada honen berra, zabala da astindu ezkerra. 14-10 badatoz berriz ere jokorako kantxara. Lau pilotariak bakarren bat joan zaio kontra kantxara Zabaleregi Ainoa Ruiz da Infanteri, baina ez dut uste beldurrik izango dionik berriz ere Zabaleko arrastoari. Bizkaitarrak Otxandiarrak sake gaizto hau ere Leirek ekarri eta Maitek atzera. Aurrelariak orain arte ikusle soil. Sartzeko eta areri hori mine egiteko aukera noiz etorriko zain.
Baina ez dago errez, halako bilatzelari. Aurrean izan da. Leirerentzat berriz ere pilota zaila, baina ez zin hobeto. Altxa du. Andreak atzera berriz ere, bien tartera azkenean. Ainoak atzera, eskuinez Leirek azken unean efektu arraro hartu duelako pilotaren boteak. Berriz ere eskuinez gainera zetorkion pilota atera du. Antzuolarrak gorpuzetik eta oso urrundik eta erabat hankageldirik egin behar izan du dejada Zabalaldera Ainoak eta ez dira izan jokaldi mota hori egiteko baldintzarik onenak. Akaso. Ez presak apiskoat igual, ez? Ongi aizien moitzen pilota, maite bera nagusi ez, horre pilota naizun tokin jarriz eta Leire galean hoi bereziki eskubikin jokatzea behartuz, baina hontan ba hoxe, dejada Zabalen iten saiatu den hortan txapazpira joan zen. 11-14 berreskuratu dute sakea. Gorriek eta beste tanto bat jarri du abian, sake gaizto batekin. Andre Aldaregiak, Maitek moztu, Leirek altxa. Eta Ainoa urrun izan gainera. Horrengoan luzeago. Leirek, Zabalera, Maitek, Zabalaldetik eskuinez jo behar. Galeanok, ezkerparetaren ingurura orain ere, eskuinez Txokoan barrena luzesko. Maitek, horrengoan Zabaletik bildu besterik ezin izan du egin. Berriz ere, Txokoan barrena. Andreak jaitsi, Maitek atzera. Leire bostetik azkerrez, luze, pilotari altu bera eman da. Zabalera dejada ona, Maitek, onakoa ez du ez ustean harrapatu. Andrea, pilota zaila jaso du, Leirek gero eta horrengoan berak izango du. Erasora pasatzeko aukera, dejada Zabalera, Ainoak eraman, Zabalaldera Andreak ere ireki, Zabalean bertan. Ainoak eta hor altuera gehiegi. Altuera handiegi eman dio pilotari. Maite Ruiz de Larramendi Mujika kanpora joan zaio eta ez dakit horretzate zaion. Eskuan pilota kateatu. Azken unera arte itxaron diolako. Maiteri eta azkenean tantoa. 12garrena lortu dute Andreak eta Leirek. Gera. Bai, horre nik uste berak ustezuna baino gehiago sartu zaiola ezkerparetan pilota. Baina tanto politia ikusi dula ez, defentsan Gorrik lan bikaina beste behin, eta defentsa horri esker, tanto lortu du eta, bueno, hortxe ez, 12-14 eta bete-beteko partidue. Eta oraindik hemen partida dago, ez baita alde handiegia eta ez da noski erabakigarria ere. Aldaregiak bien tartera bildu, ezkerrez sartuko da dejadarako. Ruiz da Infante, Andreak moztu, Ruiz da Infante galtxa. Zabalaldera Galeanok, eskuina sartu beharko du gainera. Zetorkion pilota horretan Maitek. Andreak moztu gero, Maitek gero altxatzerik ez, eta Maitek altxatzerik ez. Hor zirrikitu guztiak nola Zabalean, ala Txokoan barrena bilatu dizkiote. Bikote urdinari Andreak eta Leirek eta azkenerako lortu dute tantoa. Bai, bueno, normalen eramaten ditun pilotak die ez, ongi jarrioten da beti Maite hor Zabalea joan da eta gero ezkerparetara bueltatu, baina normalen eramaten duen pilota klasea da, nahiz eta goengoan txapazpira. Azkar etorri behar izan duala ere Zabaletik Txokora eta horrek agian borraldetik nahiko murritzi biltzera behartu du Maite bera eta azkenean bateko eta besteko ongi altxatzeko aukerarik ez du izan. Tanto bakarrera jarri dira Gorriak, zer gertatzen den. Berdinketa ekar lezakeen kintze honetan. Leire ezkerrez sartu da eta pilota altxa. Ainoak Zabaleratu, Andreak bildu, Maitek eskuinez atzera. Eta Leire gero korrika atzeraka etorri behar. Maite eskuinez. Bien tartera, baina Txokoan barrena, Leire altxa. Eta pilota atzeratu. Maite Zabalera, Leirek eskuinez. Eman egin dio pilotari, baina behar baino gehiagitxo. Bai, askotan nahi da bilatzen gaur Maite hor eskuinekin jotzea Leire, hor gehiago sufritzen do, naiz eta egia da oso gutxitan utxe egiten dula ez, eskuinekin seguru aritzen dela, baina egia da bere esku ona ez dela, eta goengoan gehiagia arrotu du.
Ez dago berdinketarik, berriz ere tanto biz aurretik jarri dira. Bizkaitarra eta Nafarra, eta badator bat denbora tarterik galdu gabe. Ainhoa Ruiz da Infanta sakera, sake gaiztoa, seitik Leire kolpea tira bai, eraman bai, baina ez tabarruan izan. Sakearen erantzuna gaizto zijoan eta nahiko egindu Leirek jasotzearekin. Barruan erantzuna barruan izatea lortu ez badu ere. Sake osona ez, azkenen horre ezkerparetan itxatxi zaiona, ongi sakatzen nahi da Ainhoa eta bi badauzke momentu zine. Hala da, sake ez baditu bi eginda eta bestelako tantoetan dejadaz bost eta atzera jota ere beste bat lortu du gaurkoan. Galdutako batzuk ere badituen arren, 6 hain zuzen ere. 16 eta 13 beste tanto bat jokoan. Eta berriz ere aldetxoa hartzen, pixkanaka aldetxoa hartzen eta horren bestez 22. gerturatzen, Ruiz de Infante eta Mujika. Ez dute alere, etxi hartu beharrik. Andreak eta Leirek eta segurunago, eurek 22. arte borrokan eta serio jarraituko dutela lanean. Beste tanto bat jokoan, urdinak oraingoan musika jartzen eta gorriak urdinen musika dantzatzen eta hor batetik zabalean behartu ditu aurkariak Ainhoak eta gero sake bueltan txokoan goxo zanto egiteko aukera etorri zaio eta ez du barkatu. Dotoreak dauden zuen eskutan erabat gordeak. Benga hoiek ez dira gu baino hobeak, erakutsi nor diren eguzki loreak. Ainhoa gor aurrean beharraina arte, zure pelotak beti ezina dakarte. 13 eta 17 ez gabiltza parte, mantendu tentsioa 22 arte. Tentsioa daukagu mantendu beharra, baduzu esasoia baitare indarra, emaiozuet fuerte segitirritarra, tantoik ez galtzea da aukera bakarra. Atera beharra da indar zalaparta, orain arte jokoa izan da aparta. Bostantu besterigan ez zaizkigu falta, benga txalo guztiak zuen zaidirata. Nerea Elustondo gaipatu du, tantorik ez galtzean dagoela gakoa, ez galtzearekin bakarrik ordea ez daiteke partidarik irabaz, egin ere egin behar dira. 22 nola edo ala iritsiko baldin bada, eta ez galtzean bada gakoa, baina egiten asmatzean ere garrantzi apur bat dago. Baina uste hortxe leokela igual gaurko aldea ez, gorrik defentsan bikain nahi dielako hor zuloik ez, gaina aipagarri ez, bin arten zeongi uztartu dien hasieratik, baina hori esan duzuna defentsan arituta bakarrik zaila izaten da partiduk aurrea ateatzea, eta tantotxo batzuk itiare beharko luke sartzeko partidu. Ongi ari dira Laurak uztartzen, egia da, akaso Ainhoak eta Maitek sarriago jokatu dutela elkarrekin, hauxe da Andrearen eta Leireren lehen aldia, eta horrek noski ez du laguntzen. Ez, baina nik uste aitzaki ere ez dela hoi ez, gaur osongi uztartu di hasieratik, eta bikote bezala bikain nahi di gaur. Hala da, eta ni enen bilen inolako estakururen bila, baina inolazaren bilen ni estakuru bila, baina tira. Berriz ere kontaketan jarraik dezagun, guri hori egitea dagokigu eta.
Maite atzera, luze, Leirek atzeraka etorri behar, eta lauterditik normalean galtzen ez duen pilota bat galdu du, egia da atzeraka etortzearekin pilotarekiko distantzia espero baino laburrago edo luzeagoa gerta daitekela, baina ez da ohikoa halako bakatsak Leirerengan ikustea. Ez, atzeraka etorri da eta egia da behartuta eman diola pilota horrei. Baina, bueno, gutxitan ez, Leirek olako utxegite bat pilatzen. 18 eta 13 eta 4 tanto besterik elituzkete beharko. Ainoak eta Maitek sake gaizto hau ere eraman. Galeanok Ainoak moztu, Leirek hau ere ekarri eta ura ere etzen aurrekoa baino asko zobea Zabalera oraingoan. Maitek atzera, defentsa lan ikaragarri ari dira erakusten partida guztian zehar gorriak, baina orain ere mendean hartu dituzte tantoaren zatirik handienean hor defentsarako erabili du dejada, nola edo ala pilota txaparen gainera iritze din Leirek eta gero atzean zegoen zuloa aldaregiak ezin izan du kubritu. Bai, urdinek jokun ekimena duenen, hori behartuta ez, jokatzen nahi die gorrik defentsa lan bikaina egiten nahi dien arren, baina bueno, zaila da ez, defentsa horri erabate ustea, eta defentsan ari zalare tantoak pilatzen joatea. Beste tanto bat jokoan, Maite sartuko da ezkerrez, pilotak eratu eginda, baina azkenean eramateko ez du aparteko eragozpenik izan Eulatearrak. Leire sartuko da ezkerrez, berriz ere. Txokoan barrena luzean zean. Maitek jaso eta gainera Andreari sartzeko aukera kendu gainera. Eta baita Leireri pilota gaiztotu ere. Zabalera orain, Zabaletik ezker paretara. Andreak. Maitek bien tartera luze jarri eta Leirek are atzerago. Pilota Inarrosi. Andrea sartuko daraingoan jokoan. Oztu. Ainoak altxa. Berriz ere jaitsi. Maiteri iristeko denbora eman dio. Zabalera Andreak eta gero Zabalera Ormabiko egitea etzen bat ere egin behar erraza, baina dotore atera zaio. Bipareta hau Ainoa Ruiz da Infanteri Zabalera eta horren erakusle izan dira bertara bildutako pilota zaleen txalo zartak. Bai, Andrea saiatu da ez, hor ongi moitu do aldi baten pilota, batez hor Maite asko behartuz txokoan defenditzea, baina gero Aino eraginkorragoa da ez, aukera daukenen bukatzen aleginduz eta bueno, nik uste asmatzen nahi dela ez. Sake laburragoa Ainoaren azkena, Andreak jokoan sartzerik ez, eta Leirek atzera. Tanto hau egin beharra daukate berriz ere partidaratzeko Andreak eta Leirek. Ea bada lortzerik duten. Leire, Zabaloldetik ezkerrez. Deja da hona txokoan, ez zaio Ainoari behar beste baztertu, tanto izan zedina, gero eman egin dio. Txokoan barrena irutardira arte bidaliz, pilota bidaliz Andrea Aldaregiak eta ez ustean harrapatu du kolpak eta horrek Ainoa, kontarpausoan ere jo behar izan du atzeraka etorri da, eta azkenean eramateko tarterik ez du izan. Oida, ez asko gortzen nahi dare partidue, pilotaka da askoko partidue, borra dijoa, kosta egiten da tantoa itea, eta bueno, neke horire pixkanaka pilatzen. Iraupen aldetik ere gogorra doa, laster beteko dira 46 minutu partidari hasiera eman zaionez geroztik, sake laburra orain. Andreak, Maitek eraman eta gero eskuinez joarazi dio. Pilota Leireri eta sake bueltan errematerako aukera garbia etorri zaio Ainoari eta goxokiari ez dio muzin egin. Ez, errematen oso abile da ez, eta batez horre kuadro terdi bizten zaio. Gaude denok begira ta bikote urdina nagusi ari da, baina goizean zehar dagonan arira, ezaztu nola joan den aurreko partida, ezaztu nola joan den
aurreko partida. Baina ez berdina da oraingo trantzea, ez dezute lortuko gularri jartzea, meritu aita batera, hain gara izeltzea, falta zaigun bakarra da rematatzea, falta zaigun bakarra da rematatzea. Lehen ikusi dira, hainbat errematen, zuentzat mesedea, guretzako kalte, hogeita bana jarri, zaitezte enpate, orain zuen eskuek hitz egin bezate, orain zuen eskuek hitz egin bezate. Eskuetan badute beharraina arte, garaipena gurea ez dago aparte, bigaltza buruak animoak tente, tanto bat falta zaigu gehiago zerate, tanto bat falta zaigu gehiago zerate. Beste etenaldirik ez baldin badan ikuste partida bukatu bitarteko Elustondoren eta Lizasoren jarduna entzun dugula. 21 eta 14 markagailuan bakarra falta du bikote kukuprakak, 15-etik 22 bitartekoak bata bestearen gibeletik egin beharko lituzke Eguzkiloren ordezkaritzak. Bere azken sake atera du Ainhoa Ruiz Infantek, Leire gongi jaso du. Maite sartuko da oraingoan jokoan atzera. Galeano ezkerrez. Ainhoak aukerakoa zukeen hor, baina azkenean atzera jotze erabaki du. Leirek ere luze ipini du pilota, Maitek moztu, Andreak altxa, Ainhoak oraingoan aukera izango du, moztu, hau ere gainean izan da, txokoan ez du behar bezala pilota Gabi Pareta. Andreak, Maitek bildu eta gaizto jarri gainera, Leirek altxa. Alere, Ainhoak ireki, barruan da pilota, kontrakantxatik bildu. Andreak, txokoan Ainhoak bai, baina baita txapazpian ere, 15 eta 21, etzen txarra aukera hori, baina zentimetrotxo batzuk gorago behartzuen, tanto izan zedin. Pilotak da horrek. Jera. Bai, hortxe zuloa zehonez, txokoan deja daiten alegindu da, baina txapazpira joan zaio. 15 eta 21, galdutako dezente ere badauzka. Ainhoa Ruiz Infantek orotara 7 apuntatu dizkiogu, egindako gehiago ere badu ordea eta askotan txapatik hain gertu jokatu behar izateak, arriskatzeko lizentzia hori hartzeak, akats gehiago egiteko arrisku ere badu berarekin. Bai, hori da ez, nik uste hoxek urdinek gehiago dituela indakoak, eta gorrik aldiz gutxio galdu, baina gutxixio egin ez. Ama bosteta hogeita bat, Leire sartu da ezkerrez. Maitek bien tartera eta ezkerrez jo aizanagatik ere zertxo bait baztertu zaio pilota Leireri eta eramaterik ez du izan, honen bestez 22 eta 15 lehen puntua pilatu du Kukupraken taldeak. Eta bertsolarien txanda da, orain. Bikote urdinean almenaren itzala, askok zioten itxaropenez, ni gehitxoan nenbilala. Ainhoa eta Maite garaile, espero gendun bezala. Naroan pena goxatzeko ere, balio izan dezala. Naroan pena goxatzeko ere, balio izan dezala.
Astindu dira pareta ertzak, ta zikindu dira prakak, azetantuak ikusi diren, naiz batzuk bukatu txapak. Aurrez ikusi ditugun arren, partidu eder apartak, guk ere galtzen badakiguta, zorionak kukuprakak. Guk ere galtzen badakiguta, zorionak kukuprakak. Dudarik gabe onartzen dira, datozen hainbat zorion, alata guztiz ezin gindezke, gerora beira lo egon. Ta badakigu urrengo aukera, gure zainuz da nun dagon. Gaurkoz puntu bat lortu deguta, albada biak mendaron. Gaurkoz puntu bat lortu deguta, albada biak mendaron. Naiz eta seirek merezi duten, gaurko hontan gara ikurram. Nahiago nun guk irabaztea, ez det esango gezurram. Alata guztiz pelota naizta, ezertxo ezten ziurra. Gaur berotzera etorri gara, urrengo astean egurra. Gaur berotzera etorri gara, urrengo astean egurra. Komeni data itxaropena, betire gorde beharko, alegintzea ez da izaten, inorentzat kalterako. Asko ez baina jende pixka bat, bildu da azkenerako. Eskerrik asko ikusle hori, etorri zaretelako. Eskerrik asko ikusle hori, etorri zaretelako. Elkarrizketa setera jo aurretik, azkar-azkar errepasatuko ditugu partida honek utzi dizkigun datuak. Andre Aldaregiak 3 tanto egin ditu, biparetaz bat eta moztuta beste bi, eta galdutako pilotarik ez du izan. Egindakorik izan ez duena, Leire Galeano izan da, galdutako 2 izan ditu. Ainoak egin du gehien eta baita gehien galdu ere, 13 egin ditu, ere guztietako tantoak, atzean bat, Sakez 2, Dejadaz 7, biparetaz eta baztertuta bana, eta galdutako 7 izan ditu, horietako 2, Sakez falta izan dira. Eta Maitek egindako eta galdutako 3 izan ditu, egindakoak bana izan ditu. Dejadaz, gaizto pilota, gaizto jarrita eta atzera jota. Partida azkenean 22 eta 15 bukatu da, eta garaipena kukuprakak eskuratu dute Ainhoa Ruiz da Infantek eta Maite Mujikak, eta horrek eman di lehen puntua kukupraken taldeari. 50 minutuan eta 50 minutu eta 21 segunduan jokatu da partida, eta hauek esan da joan nadin azkar-azkar haien gunera, elkarrizketa setera, protagonistek zer dioten entzun beharra daukagu eta. Hemen txeditugu eguzki loreak, Oiana, eguerdia gaurkoan zuentzat ongi hasi da, atzetik egon zara partida guztian zer, baina buelta eman izan diozu azkenean, azken unean. Bai, hasieratik nahiko erabaki kaskarra gartzen hasi naiz, eta ez presakadi bezala hasi naiz, eta hor, nire naroak berriz
bere lana oso ondo egiten hasi da, mini itzetzen da bere lana txukun egiten, da ni berriz ondo jarri ezin da. Baina, bueno, geho azkenen pixka lutzatu esatez ziren da hortan saiatu naiz, lasaixo jokatzen, nire lana beste era bat egiten da, bueno, azkenien buelta emati lortu du. Azkartasun hori ez dakit izango zen lauterdian jokatzera ez zarelako ohituta egongo. Bai, baita ere, partidu bat hola joko denula urti egia. Eta, bueno, entrenamentu bat beste inditeu, baina partiduetan beste gauz bat izitea, eta, bueno, azkenien bintzat buelta ematea lortuta puntukin, gustua. Eta binaka, Andrea, zuentzat egoera ere etzen erraza, okerrez fano hause izan delako batera jokatu duzuen lehen aldia, eta elkar hartzea beti da mesedegarriago aurretiaz partidaren bat jokatu baduzue, baina lere ongi uztartu zarete eta lan ona egin ahal izan duzue kantxan. Sí, yo creo que ha sido un partido muy duro. Yo creo que se ha decidido adelante. Ainhoa ha acabado hoy muy bien y Maite también mandando y también moviéndonos mucho. Pero bueno, no estás a gusto y al siguiente. Jakingo zuten Leire pitzatzea zaila zela, asko eutsi baitio Leire partidari. Bueno, no saiatu naiz nire jokua ditxonez. Nik uste nire lana hori zala, atzea botatzea eta agematzea. Eta, bueno, egizio esan nahiko guztua, hori lortu lako eta ondo guztua. Eta normalean galtzen ez dituzun pilota bi ere utzi dituzu eraman gabe. Bat ez ustean harrapatu zaituelako eta bestea asko gaitzutu zaitulako. Bai, hasieratik zekun partidua zaila izango zala. Erak ez da faiaten da. Gaur asmau dabe baitxaren jokua itxua. Eta zaila ezen da baitxa defenditzea. Eta gaurko lana bukatzeko, nire zuri puntu bakar horren balorazioa bertso bidez eskatu behar dizut. Irabazteko gai ginen baina lortu dugu empatean. Lehen saiotik ez paikendu nahi abusoiak izatean. Ea da hurrengo astean zer gertatzen den, eskerrik asko laukote. Eta hemen datozkigu kukuprakak. Lehen da biziko partidan gertu izan duzu garaipena naroa, baina azkenean lana behar bezala borobiltzerik ez. Bai, hoxe ez duk, esan bezala ez. Bidia hori, aurretan dut, hortxe nahiko banaka ohitura ezateko nahiko eroso do, benpin tantunera lortzen ziren. Oianak ere bai izanen nuke, igual intxun faio batzuk do falta horiek ere bai lagundu dira arnasa hartuta hor, 17ko bide hortan, baina ezin zaintu da ez. Oiana normalean lauterdian aritzen ez dela kontuan hartuta kaso aurreko kuadroetan jokoan hasten eta aurrealdean tantoak egiten asmatzean egon ziteken partidako gakoa, baina ongi eutsi dizu azkenean eta mendean hartu ere egin zaitu, azken unean. Bai, esanen nuke, hor behin saketikan asmatzen zuen, eta gero erresto onain, gero aurin aukera egonez gero, bai, saiatzen alin, ez dakit, saiatu nahiz ez, eusten eta gero aukera zagonin bukatzen, gero egia da batzutan igual prezipitatu eta akitzen saiatu nahizen horietan titelateri, baina, azken arte berak borrokatu bindu eta ezin zaintu den 18 haietu. Eta, Ainhoa Maite, zuei dagokizuenean, binakako partidan badakigu zuek bikote sendoa osatzen duzuela, zeuk Ainhoa asko ematen diozulako pilotari eta Maite oso atzelari ziurra delako, eta zeuk ohikoa duzun baliabide horri, emateari gaurkoan etekina atera izan diozu, tanto batzuk lortu dituzu. Pilota luze ibilita. Bai, hori da, azken finean Maitea horratzean dekozunean, seguro da aurrelari ororontzako, eta nire kasuen, egun hona badeko txispagaz banabil eta tantak ateratzen baiataz, horretan baliatzen naz, alan dabe, batzutan atzera bota behar da tantoa lantzeko, alan dabe, aurrean aukingo ginune ikotea horra Andrea tantu danak borrokatzen dauz, eta orduen tantoak itea kostatzen dau, eta horrek eragitze hotzu, igual zuri faio egitea, orduen hori ekidin egin behar zan, eta gero Leire bebai, kriston atzelaria da, oso segura, eta genekikun tanto guztiak borrokatu behar zirela, nahiz eta igual guk ritmo gehiago jarri,
aukera baliatu egin behar ziren, eta bueno, pozik lortutako puntuagaz. Eta Maite, zu koi bezala defentsa lan ona erakutsi duzu gaur ere. Sí, yo al final mi trabajo es darle, pegar todas las veces que se pueda e intentar, arrimar, en este caso abrir también un poco a la derecha, mover el juego y sobre todo, pues bueno, teniendo a Ainhoa también ahí adelante, pues pegar para que luego puedan terminar ellas, aunque a mí también me gusta salsear o provocar un poquito eso, pero bueno, luego es una gozada verles pues eso, que terminen, pero sobre todo pues pelear mucho, ¿no? Leire Galeano ha sustituido a Naro Aguirre, pero las dos son unas zagueras muy trabajadoras, cubren y juegan y pegan muchísimo, entonces pues bueno, a mí me tocaba trabajar también. Entrenatzailerik onenak bezala gaur Sebastianek esan digu helburua 2 puntuak lortzea zela, erdia pilatu duzu, puntu batekin joango zarete etxera, eta hemendik aurrera Mendaron ondorengo 2 irabazi beharko dituzue, aukeratxoren bat izan nahi baldin baduzue behintzat finalerako. Sí, eso era, ¿no? La intención era ganar los 2 puntos, sacarlos hoy. Sabíamos que fáciles no son ninguno. Naroa estaba a falta de muy poquito, pero bueno, también 17 tantos sacar también son importantes y bueno, pues con uno nos vamos, que es mejor que 0, así que contentas. Eso espero que diga el botillero, vaya. Gaurkoan lortzen hitzaketen erdiak pilatuta, beste bien bila joan behar, Sebastian, Mendarora, hemendik 2 astera. Lehen partidan tantu bat falta, gertatu oida askotan, bigarrengoan garaipena inoiz ez dugu izan kolokan, ta Mendarora joan behar dugu biak lortzeko asmotan, kukua kantuz jarrai dezala, ta kukuprakak pelotan, kukua kantuz jarrai dezala, ta kukuprakak pelotan. Eskerrik asko laukote eta bada Mendaron gauzak ongi ateratzen zaizkizuen, zerboi espero bezala. Eskerrik asko. Hau esek azkenean 6 pilotarien eta 2 bertsolarien hitzak gaurko jaialdia bukatu daiera eta hemendik aurrera bigarren erdia falta zaio ligaxkari, oraindik ere nik uste gozatu latzak hartu behar ditugula, han eta hemen. Bai, esan udaberri torneo hau motzatxegoa da ez, eta azkar pasatzen da. Nik uste hasiera ona eman zaiola, partidu politek ere ikusi diela eta hemendik aurrera espero ala izatea. Eta atzera gabe aurrerako urrengo jardunaldiari begira jarriko gara orain, datorren lanun batean maiatzaren 25ean izango dugu udaberri torneo honekin urrengo hitzordua Zestoako Gurutzeaga pilotaleku berritu eta margotuan, eder egongo da Zestoako pilotaleku hori eta zuek arratsaldea are gehiago edertzeko asmotan joango zarete bertara. Bai, osagai politek ez, hori obrain ondoren berriz irekiko du eta irekiera hortan gu izanen gaur protagonista eta batez gero Naroa herritarra bertan ikusteko aukerare izango duelako zestoarrak eta itxoletak guzkiloren kontra eta gaialdi polite. Gaurkoan Leire Galeanok hartu du Naroaren lekua, ea bada eskuak behar bezala errekuperatuta dauzkan datorren larun baterako eta herrian jokatzeko aukera hori ongi balia dezaken, alde batetik eguzkiloreak hariko dira gaur bezala, Naroa Agirre, Andre Aldaregia eta Oian Ahorbegozon, nerea Ilustondo Botillero dutela eta aurkari mitxoletak izango dituzte, Jera Agirre, Olatz Ruiz de Larramendi eta Ane Mendiburu, Maialen Akizuren aginduetara jardungo duzuenak, han ere partida zaiak izango dira, Jera. Bai, denak diez zaiek ez, azkenen hemen ikusten da puntue lortzea zenba kostatzen den, gaur ikusi da eta ikusi beharko da ze estrategikin ateatzen gan talde bakoitza eta ea puntu bat pilatzek badaukeu. Itziarko jaialdi honek hauxe eman du, besterik ez dugu esan beharrik eta pilotazaleok jakingo duzuenez, datorren larun batean zestoatik izango dugu berriz elkarren berri, antxe izango dugulako bertso pilota txapelketa honen, udaberri torneo honen urrengo hitzordua. Besterik ez gaurko zitziartik, plazar baduzu esan bezala, datorren zabatura arte ondo izan eta aste ona izan dezazuela. Ongi izan.